Marx parafraseatuz esanen dugu mamu bat dabilela bazterrotan zehar, baina enaizari komunismoaz eta Europaz, baizik eta Euskararen inposizioaren mitoaz eta Nafarroako foru erkidegoaz. Gauzak horrela, nola aurregin Euskararen inposizioaren mamuari? Galdera horri eta beste hainbati erantzuteko, lau lagun gonbidatu ditugu gurera. Euskara Bideako buru Mikel Arregi, egunon. Egunon. Eta mila esker gurera tortzeagatik. Beatokiko Garbine Petreati, ongietorri. Eskarrik asko, egunon. Bai. Bai. Ederki, pozten naiz. Topaguneko Oskar Zapata, esker mila tortzeagatik. Egunon. Eta nola orkezuko zaituzu? Sagrario, Nahi duzu bezala. Ikako, edo Euskaltzaindiako, edo zer de Montrezarazu? Ni izaten segitzen dut. Sagrario aleman. Kargurik izan edo ez. Bai, hori ere egia da. Batez ere sagrario aleman zara. Eta gero karguak, horrela aurkezten aldugu kontua. Bueno, tira. Irudipena daukat, eskuin politiko eta mediatikoak legealdiaren hasiera honetan hezkuntzaren eta hizkuntzaren alorrean ezarri duela jo puntua. Lehendabiziko galdera da, ea ados zaudeten diagnosi horrekin, Mikel? Irudipen hori daukazu, eskuin politikoak eta mediatikoak begiz jota daukala euskara eta hezkuntza? Bueno, argi ikusten da hildo hori hartu dutela, iruditzen zaiela diskurso erreza dutela hor eta herritar askorengana iristeko aukera daukatela. Guri dagokigu erakustea gezurra izateaz gain gauzak ez direla horrela egiten ari. Beraz, diagnostikoan bat bazatozte, zergatik iruditzen zaizue, jarri dutela jo puntua hor, Garbine? Bueno, ez dakit, lehia politikorako tresna gisa hartu dute zera, ez da, euskera. Beraz, bueno, pues hor joko politikorako, bueno, pues arma bat ikusi dute, edo arma gisa aukeratu dute euskara, eta pentsatzen dut errentagarritasun politikoaren, bueno, mesedetan, edo hala ikusten dutela beraiek, eta bide hori aukeratu dutela. Irudipena daukat, Oskar, hau aurreikusten altzera legealdia hasi zenetik, hasi zen egunetik beretik. Alata guztiz ere, eskuin mediatikoak irudipena daukat azkarrago jokatu duela euskaltzaleok baino? Bai, dudarik gabe, ongi egituratu dute diskursoa horren gainean, jakinik edo sorpresa sartu dute, ez baita bakarrik eskuin politiko mediatikoa hortan edo diskurso horretan zentratu dena, baizikan hor aukera izan dute gobernuan ere edo gobernua zirikatzeko entzuten ari garen diskursoak eskerra izkierdaren aldetik ere harrigarriak dira. Sagrario, berandu ibili gara euskaltzaleok? Ez dakit, nik uste dut beti gutxietxiak izan garela eta beti baztertuak egon garela. Orduan ez dakit gu garen berandu ibili garenak edo beti ere zokoan utzi gaituztenak bai aurreko legealdien eta legealdi honetan ere oraindik esanen nuke halaxe gaudela. Orduan beti guztien kontra egin behar denean ez da erraxa izaten, laguntzarik ez denean eta ez da erraxa izaten aurrera ateratzea. Baina nik esanen nuke segitu dugula aurreko eta mezala lanean, eta momentu honetan gauden tokian egotea bereziki euskalgintzari esker izan da, beraz, hain berandurez, nik esanen nuke laguntza faltan gaudela orain ere. Mikel, horron gobernuan akaso arazoa garaiz erreakzionatzeko, hain zuzen ere gobernua egituratzen ari zela, izendapenak egiten ari zirela, izendatuak izan eta gero tokia edo lurra hartu behar dela? Bueno, agian hori horrela da. Orain ospatzen ari gara nonbait urte betetzea, ez, aldaketarena, baina gero praktikan ere ez da horrela izan. Euskara Bidean lanean hasi ginen abuztuan. Orduan urtea laburragoa da. Dena den, nik uste askotan gertatzen zaiguna da euskaldunoi azken finean ez zaigula ere gure ikuspegia adierazteko aukera ematen, besteek kontatzen dute dena aldeko, osea, gure jarrerak eta haien jarrerak, ez dugu abots zuzena. Eta orduan badirudi esaten dituzten gauzak defendatzen ditugula, eta hori ez da hala. Nik uste dut euskaldunok eta euskararen aldeko sustapena egiten dugunok erakusten dugula gure praktikan gauzak ez direla horrela. Oso proposamen integratzaileak egiten ditugula, bi hizkuntzen aldeko proposamenak egiten direla, baina zoritxarrez
medioen zalaparta horrek estaltzen du bigarren zati hori, ez. Gero sartuko gara, bete-betean diskurtsoaren kontu honetan, markoen kontu honetan, baina horren aurretik, oraintxe aipatu duzu, urtebete oraintxe egin dela, aldaketa Nafarroako erakundeetan, eta urtebete horretan zen nota jarriko zenioke Nafarroako gobernuari euskararekin lotura daukaten gaiei dagokienez. Bueno, hemen gure buruari nota jartzen astea ez dakit oso. Ze valorazio egiten duzu? Valorazio positiboa. Argi dago bidea abiatzen garela oso negatiboa zen egoera batetik, eta argi dago egungo premiei erantzuteko behar den indar guztia ez dela jarri. Baina beste aldetikan nik esango nuke, erabaki sendoak hartu direla eta gobernuak eutsi diola, naiz eta zalaparta handi hori egon, eutsi diola aldeko alegin horri. Zerrendatzen ari naiz edo aritu naiz maingurua prestatzen ari nintzelarik zenbait lorpen, ezta? D eredu publikoa Nafarro osoan, edo D ereduko ikastetxea Sarrigurenen, edo institutua Iruñeko iparraldean, edo ITB ikusteko aukera alegina, aurreskolena ere sar genezake Iruñeko aurreskola publikoena, hori zer da, Garbine, asko ala gutxi? Hori da, justizia egiten hasteko, lehenengo urrats bat, lehenengo, abia puntu bat, ezta? Iruditzen zait niri. Urtetan egon gara oso egoera makurrean, oso bazterturik, oso bigarren mailako herritar gisa trataturik. Eta jakin badakigu aldaketa ez dela erraixa izanen urteetako, bai? Neurri, politika, bidegabeei aldaketa emateko nahikoa epe ez dela urte bat, bai? Baina urte betean nahi irudiko uste dut beste kontundentzia batekin, beste indar batekin urratsak erakustea bazegoela, bai? Bada gure betaurrekoa jantzita eta hizkuntza eskubideen behatokiaren ikuspuntutik ari naiz, biziki kezkatzen gaituen oinarrizko gai bat, eta da Baskoentziaren legea. Osea, nola lau alderdien artean, gobernua osatzen duten lau gobernuen artean, eztabaidarako eta zalantzazko neurrien zakuan sartu den, herritar guztiak berdintzera ekarriko dituen neurriak hartzea. Alegia, justiziazkoa, alderdi aurrerakoiek eta justizia sozialean oinarritzen diren alderdiek nola jarri dezaketen zalantzan, egoera erabat gutxiagotuan urtetan bizi izan diren herritarrak edo herritarroien eskubideak bermatzeko neurriak hartzea. Orduan, abia puntua hortxe dago, niretako, bai? Eta zoru hori, orube hori, ezean, iruditzen zait, zaila izango dela, gero, herritar guztien eskubideak bermatzea ahalbidetuko duten neurriak hartzea. Hor dago legearen aldaketarekin lotzen duzu hau guzti hau? Nik neurri batean, bai. Bakizu akordio programatikoan ez dagoela. Ez dago, bata, kezka hor paratzen dut. Hasteko, ezta? Alderdien artean, herritarren, artean justizia egitera etorriko den neurriak onartzea, zalantzen artean, eta desadostasunen zakuan hartzea, edo sartzea, ezta? Kezkagarria, eta badakit akordio hori, edo lege aldaketa hori, etzagoela akordioaren artean, ezta? Karo, gero, euskararen erabilera administrazioan esaterako arautzen duten dekretu guztiak indarrean diraute, ezta? Hoiek indargabetu ere egin daitezke, Baskoentziaren legea bera aldatu gabe. Orduan, hor oinarrizko urrats batzuk eta orube bat eta abia puntu bat falta dela uste dut. Beraz, hortik datozen neurriak... Oskar, zuk nola dakusazu lehendabiziko urte hau? Valorazioetan eta baliabidetan gehiago espero genuela baina hori badu hori da parte bat, ez nik kezka handia daka gehiago
kontestu orokorrean, ez? Baliabideako betu daitezkela dudarik ez, diru gehiago espero genuela da evidentzako edo elkartentzako, bai, eta beti eskatuko dugu gehiago, behar dugulako. Baina gehiago da kontestu orokorra badirudi hemen zera komunikatibo horretan bada Nafarroarentzako txarra da Euskararen garapenari lotutako guztia, eta hori da nola bai gero inposizio, segregazio eta horrelako terminoak ekartzeko erabili duten, nolabait edo jarri dituzten betaurrekoak, eta oso kuriosoa da, ze justo Nafarroarentzako Euskararen garapena aberastasuna baina ez du ekarriko, leku guztietatik edo nondi begiratuta ere, ez? Eta hor, montatu dute diskurso bat orokorra oso gaiztoa eta perversoa dena, eta hor sartu dira ez soilik oposizioan edo regimenen aldeko partidoak, hor sartu da ere eskerra izquierda, ez, eta ni oso keskatuta nago, ez dutu lertzen ongi, nola euskaltzale horiek, euskaltzaletzat bere burua duten horiek, nola permititzen ari diren, gertatzen ari den perversioa, segregazioa, zetitze egiten dute, eta zertaz ari gara hemen. Zertan da txarra Euskararen garapena Nafar jendearen txat, zertan da txarra Nafar gizarteren txat, aberastasuna besterik ez du ekartzen. Nola izango da txarra Tafallako saltzaile batentzako euskara jakiteak? Hori esaten digute, euskara jakitea txarra dela. Ari ginen endabiziko urte honetaz, Nafarroako gobernuaren jarduera, zuk nola ikusi duzu, Sagrario? Nik ere ikusi dut lehen aipatu diren hildo hietatik pixkat, lehenik Garbinek aipatu duena, harrigarria egin zen, lau gobernua laguntzen, ez dugu osatzen behar bada ez da termino egokia, laguntzen duten lau alderdi horietatik batek gainera duen indarra izanik barnean, berari dagokio baino asko zindar gehiago eta nolabeteko inposizio bat egin zien beste hiru alderdiei uste dut euskararen legea ez onartzean. Beraz, beraien neurriz gainekoa izateaz gain, beraiek ordezkatzen dutenaz gainekoa izateaz gain ikuste dut benetan berdintasunaren eta askatasunari atake bat gogorra egin ziotela eta demokraziari. Azken batean, gizartea zatitzea onartzen dutelako, gizartearen parte handi bat inolako eskubiderik, hizkuntza eskubiderik onartzen ez diotelako, eta nik uste dut hori izan zela larria. Eta gero, gobernua berak hartu dituen neurriak, nik uste dut naiz eta jakin urte eskasa Mikelek esan duen bezala gutxi dela, eta zegoen egoera oso kaskarra zela, nik gehiago espero nuen, eta batez ere espero nuen ez kokiltzia. Eta nik esanen nuke momentu honetan ikusten dudala neurri handi batean, behar bada alderdi hori laguntzaile duelako, ez dakit horregatik den bakarrik, edo oposizioak oso gogorra egiten duelako kontra, baina ikusten dut beldurturik neurri handi batean, eta horrek izugarrik eskatzen dago. Ez, biztan da, ene uste makalean behintzat, Nafarroko gobernuarentzat euskara bihurtu dela patata bero, nola baita esateko, zen dut euskararen inguruko zerbait egiten duten aldi oro, arazoak sortzen dira, arazo politikoak gobernuarentzat, hain zuzen ere gaurko mai inguru honen zio nagusia, galdera nagusia hori zen, ez da, nola eman buelta hori. Irudipena daukat, eskuin politiko eta mediatikotik oso ongi finkatu dutela kontua. Gainera, Nafarren zuntz zenbait, funtsezko zenbait ukituz. Amadeo Markoren garaietatik, Nafarrentzat paradisua lurrean da diputazioa, ez da? Diputazioan lanpostua lortzea. Lotu dute euskara bazterketarekin, eta Nafarren aukerak, Nafar erdaldunen aukera mugatzen dira euskararekin, eta euskara inposatzen da, eta paradisu horretako sarrera oztopatzen zaien Nafar erdaldunei, eta hor kokatu dute kontua, ez da? Nik uste dut horrekin lotu dutela lan eskaintza publikoaren afera, eta guzi hau. Horri nola ematen zaio buelta? Marko hori nola alda dezakegu? Lanaren bidez, ez dago beste aukerarik. Programa akordioan desadostasuna izan zen euskararen legea aldatzearena, baina denek onartu zuten hori horrela izango zela, desadostasunen arteko zakuan, ez? Eta orduan gobernuari dagokio lan egitea testu inguru horretan. Hasi gara prestatzen, akordio programatikoan alde bat beste aldetikan jasota dago, eratu behar dela abia puntu horretatik, egokia den araudia herritarren hizkuntza eskubideak bermatze aldera. Eta lan horretan ari gara. Uste dugu eta ahalegin horretan ari gara aurten 2003ko dekretua aldatuko dugula, eta
argi dago ere dekretu hori aurrera ateratzeko behar dela lau alderdien sostengua, bestela gizartean berriro datu daitekelako diskurso gaizto bat. Datuekin frogatu dugu inposaketaren kontua ez dagoela, parlamentuan egin nuen agerraldian, alderdi batzuen jarrera hori zen, ez euskara inposatzen ari zela, lan eskaintza publikoaren bidez herritarrari inposatuko zitzaiola, eta administrazioan bakarrik ikastoletako kumeak esartuko zirela. Datu birrintzaile bat eman zenuten, ez da? Hezkuntzalde batera utzita, euskara profila eskatzen zaie, momentu honetan, langileen euneko bat euneko bati edo, ez da? Horri buelta ematea komplikatua da, ikusi behar da urte hauetan lan eskaintza publiko oso txikiak egin direla, oso lokalizatuak, eta orduan horren bidez ere oso komplikatua da, alegintzen ari gara funtzionarion formazioaren bidez jende aktibatzen, leku batzuetan poliki lortzen ari gara. Aipatzen ari ginen eskuin politiko eta mediatikoaren diskurtsoa, eta horrekin bat egiten dute parlamentuan UPNek, PSNek eta PPek, izkerda-ezkerrak hainbatetan ere bai, eta zalantzak egiten ditu alduguren inguruan, ez da? Zenbaitetan bai, beste zenbaitetan ez, ze argudio erabil daitezke, aldaketaren alde dauden lau indarrek behintzat bat egin dezaten euskararen aldeko neurriekin? Bueno, nik uste dut gure diskurso propioa edatzen eta nolabait beraiekin konpartitzeko espazioa behar ditugula. Egia esateko orain arte urte osoan zehar eskaerak eginda ere ez dugula aukerarik izan esker batuko parlamentariekin egoteko ez gaituzte hartu, oraindik ez? Eta ahal dugu Podemoseko jenderekin egon garenetan beti izan du da, nolabait konta iguzue, zeintzuk diren hemen argudioak, guk behar ditugu gure jendeari ere kontatzeko, orduan prestutasun osoa dugu, alde horretan ze hor badago, anistasunaren izenean, hizkuntza anistasuna demokraziari lotzea, berdintasuna lotzea demokraziari, oraindik ez gaudela berdintasun egoera batean, hor baditugu, beraiekin konpartitzeko hainbat konzeptu uste dut oso bat datozela bereien pentsaerarekin, hain zuzen ere, justizia sozialaren inguruan, berdintasunaren inguruan, gu hori da eskatzen ari garena. Sozialistiko argudio eta nesizitu ordez, gehiago berdintasuna, justizia soziala eta horrelako ardatzetan jarri kontua. Baina horiek ere bai, esan nahi dut, nik euskaltzalea izentzuten diot batzui, proposatzen dutena da minbizi bati manzanilla bat ematea. Orduan nik uste dut argudio soziolinguistikoak ere behar direla, jakiteko benetan zeintzuk diren neurri eraginkorrak eta zeintzuk ez dute balio, bai? Baina batak eta besteak. Nola erakarri aldaketaren aldeko indarrak euskararen alde honetara? Nik uste dut herritarrei ematen zaion zerbitzuaren azterketaren ikuspegitik erakarri behar ditugula eta hor kokatu, ezta, gure diskurso, alegia. Legeak, arauak, azken finean ze helburu dute? Herritarren arteko elkar bizitza arautzea. Herritarren ongizatea, hori bilatzen dute, legeek, ezta? Orduan, herritarrekiko trataera hori, orain arte, herritar multzo bat, Nafarra herritar multzo bat, bazterturik, gutxiaguturik, egon balin bada, logika guztia dauka, gainontzeko herritar guztien parera ekartzea, ezta? Torretarako neurri positiboak behar dira. Hau ez da inoren kontra doan, ez dakite, bide bat egitearena. Nik uste dut, orain, euskaldunak ez direnak, noski, bermaturik daukate, bertako hizkuntzan ezera, bizitzea, hasta hala beste herritar multzo baten kasuan. Parekatu egin beharko ditugu, ezta? Herritar guztiak berdin tratatu behar balin baditugu, nahi, eta behar du izatea, horrek zer eskatzen du, ezinbestean. Bazterturik egon den jendarte multzo horren, aldeko neurriak hartzea. Orduan da, herritar multzo baten aldeko neurriak, justizia egiten hastea, hau ez da inoren kontra, bai? Hala, plazaratzen eta zabaltzen baldin bada ere. Guztiok berdin tratatuak izan nahi dugu. Eta uste dut, elkar bizitzaren, berdintasunaren
demokraziaren eta justiziaren aldeko zerbait dela. Gehiago jakitea, ez da inoiz inoren kontra joango den zerbait, bai? Guztion alde doan zerbait baino. Gehiengo sozialak eta batez ere politikoak edo aritmetikoak are gehiago eraiki behar dira euskararen aldeko neurriak hartu ahal izateko. Sagrario, nola lortu hori egungo egoera honetan? Ni pentsatzen dut, begira, gehiengoak askotan lortzen dira bide askotan, eta ez da diskurso amable bat eginez bakarrik. Hori ongi dago, baina nik uste du neurriak hartuz egiten dela bereziki. Azken batean, bi adibide jarriko ditut. Inglesarena momentu honetan, Nafarro guztien ikusten dute inglesa jakitea oso beharrezkoa dela, eta hori diskurso batek eta neurri batzuk ekarri dute. Inolako demandarik edo eskaerarik ez zegoen momentuan, euskara bidetik jarri zen euskara bidetik eta hezkuntzatik eta gobernutek azken batean jarri zen eskola guztietan inglesa sartu behar zutela. Eta sartu zen eta gaur egun denak oso beharrezko ikusten dute. Bai? Orduan horrek egiten du asko neurriak hartzeak. Tabakoaren legea dela eta lehen erretzailea amorratuen ondoan egoten itzeni sufritzen. Nere eskubideak, ni sufritutare, nere eskubide horiek hau da ez sufritzeko eskubidea haitut azken batean. Bestena ez irensteko, behartu egiten induten, inposatu egiten zidaten horiek. Eta etzen inolako neurririk hartzen, eta hortxe egon behar genuen, bigarren mailakoak izan igue. Momentu batean esan zen, lege bat egin behar dugu, ez dakigu ze interesengatik, eta lege bat jarri zen, eta gaur egun inork ez du inon erretzen, eta jende asko zegoen oso erretzalia zen, eta erretzen segitu nahi zuena. Beraz, hemen neurriak hartu egitezke. Legalak, justiziazkoak, neurri praktikoak eta diskursiboak. Eta ez bat, ez beste eta ez beste ez da hartu izan orain arte. Orduan, zergatik dago edo zergatik ez dugu erakartzen jende hori. Hori dena zabaltzen ereiten aritu delako urteetan. Beraz, horri buelta eman bertzaio eta buelta emateko potere pixka bat beharko genuke, pixka bat baino gehiago, nik uste dut orain badugula baina oso txikia, poterea faktiko guztia segitzen dute beste nonbait, baina lehen esan dudan bezala, abuserdiaz gure almenaren arabera hartzen algen dituen noiek hartu beharko genituzke. Eta noski konsensua lehen esan du Oskarrek, besteak beste, gobernua laguntzen duten lau alderdi horiek alde batera itzultzeko ahalegin horietan ari beharko genuke lau alderdi horiekin, eta noski gero euskalgintzatik edo benetan euskararen berdintasun hori, zerbitzu hori euskaraz hartu nahi dugunok ere, nik uste du gure aldarrikapenak egunero toki guztietan egin behar ditugula. Izan ere, ikusik, esan dut, gehiengorik ez badaukazu, izkerra prest zegoen lege bat negoziatzeko PSN-erekin lan eskaintza publikoaren kontra egiteko, esan dut, botera duzu, gehiengoa dagoen bezala dago, eta hori ere entzat hartu beharko da, ezta? Beste galdera bat izan daitekea, egoera honetan, bi gauza daude, ezta? Batetik, Euskaldunon eskubideen aitortzan aurrera egitea, eta bestetik gizarte euskaltzaleago bat lortzea, ezta? Eta gehiengo sozialak eta horrelakoak eraikitzea. Biak batera lortzen aldira, batek besteak baino garrantzi handiago eduki lezake, lehentasunak non ezarriko zen dituzkezu, Mikel? Kopulatiboa da lotura, edo disjuntiboa, edo nolakoa da? Ez nik gehigarria ikusten dut. Dena den hor kontuan hartu behar duguna da, gizarte euskaltzale egitearena argi dago ezin dela lortu erdaldunari esanez oker zaude eta gure posizioa da posizio zuzena. Nik uste dut guri ere dagokigula haien pozizioetara hurbiltzea, niretzat erakartzea ez da nere poziziotara ekartzea jendea, baizik eta adostasunak non egon daitezken bilatzea. Eta gizartea anitza den aldetikan horrela lan ez badugu egiten, nik gero eta arazo gehiago ikus dezaket. Izquierda ezkerrari esaten badiogu UPN-eren diskursoa edatzen ari dela, ez dut uste erakartzeko alegina egiten ari garenik.
nik uste dut eman berzaizkiola arrazoi nahikoak daudela esateko eta nik uste erakutsi duten puntuak begiratzen baditugu, programa akordioan agertzen diren puntuak begiratzen baditugu, nik esango nuke aldeko jarrera konprometitua erakutsi duela. Gero beste kontu bada gai zehatz batzuen inguruan eta ez txikiak, lan eskaintza publikoa hezkuntzarena ez da gai txikia. Hor nola jokatu duten eta hor ere ulertu behar da zer sinergiak edo zer egoerak dauden. Eta nola desmontatu hori, ez da? Eta nik uste dut hor dagoela gure lana. Eta hori ez da konpontzen ez urte batean eta ez legealdi batean. Horrek ez du esan nahi, ibili behar dugunik gu, neurriak ahultzen edo neurrietan beldurrez. Garbine, eta lehentasunekin ari gara, akordio programatikoan, badaude betetzen aldiren puntu batzu, izquierda ezkerrak berak onarturikoak. Gero badago, Euskarari legea, ator izquierda ezkerrak eta iragarri dute ez dutela aldatuko. Euskalgintzak, non du lehentasuna, non egin behar du azpimarra. Euskarari legean, bete daitezken akordio programatikoko puntu horietan, zer egin behar da? Bueno, nik uste dut ez direla ez bat ez bestea baztergarriak, ezta? Euskararen legea eta herritarren berdintasuna mahai gainean jarriko duen lege baten beharra dugu, bai? Eta bitartean joan daitezke zenbait neurri hartzen, ezta? Esaterako, hainbat deialdi egin dira azkeneko hilabetetan, baso zainena, adibidez, bai? Pasaren urteko abenduan atera zela uste dut, ez da euskararen ezagutza kontuan hartu, bai? Eta hori, baskontziaren legea aldatu gabe ere, bueno, hartu ziteken neurri bada. Eginda barne leku aldatze lehiaketa, osasun bidean, lan deialdia egin baino lehen, eta hor urtetan eragina izango duten hainbat leku aldatze egingo dira, eta eremu euskaldunera ere mediku eta profesional ez euskaldunak joango dira. Alegia, badago, bai? Helburu, azken hori, herritar guztien eskubideak berdintzera etorriko den lege bat onartzen ezten bitartean hartu daitezken neurriak, ezta? Eta hoietan iruditzen zait bizkete kale egin dela ere, eta aipatu ditut adibide horiek. Orduan, efectivamente, joan beharko da bide hori egiten, orain desadostasuna sortzen duten gai horiek, nolabait ere, mahai gainean jarri eta ez dakit minimo batzuetara ekartzeko eta minimoak uste dute eskubideen parametroetan jartzen direla eta eskubideak ez dira kopurutan neurtzen, eskubide dira edo ez dira. Ez da zenbakietan neurtu daiteken zerbait. Uste dut hor urrats eraginkorragoak eman zitezkeela azken hilabetea hauetan hartu diren erabakietan. Hortaz, nik iruditzen zait kontundentzia bizka bat falta dela, ezta? Edo ausardia hori, Sagrariok aipatu duen ausardia hori, ez dakit, bizkat moitxel xamar ikuskatu dugu azkeneko hilabeteetan. Eta garbi dago, hilabete hauetan ikusi dugunagatik ere, egiten dena egin, oldartuko dela. Bizka bat egungo egoeraren edo bizka hartu daitezken neurrien kontra diskursoa azaldu duten indar horiengatik guztiengatik, jasoko dugula, egiten duguna egin, jasotzen ari garena. Alegia, oldartu egingo diren. Orduan, hor jokatu behar dugun ikuste dut, ez dakit, beldurrak usatuz eta justiziaren bidean zerak emanez, urratsak emanez, nik parametro horretan jokatzen dut edo ikusten dut, bizkat hartu daitezken neurriek. Horre, Euskalgintzak ohitu beharko du, ezta? Nafarroko gobernuarekiko tratuak aldatzen, txipaldaketa hori, akululan hori nola egin, ze lehentasunekin, nola akusatzu hori, Sagrario? Lehen esan dugu urte bat denbora gutxi dela, urte eskasa gainera,
badirudi oraintxe berean plangintza egiten ari direla, plan estrategikoa, eta beraz alde horretatik harremanak izanen dituzela. Egia da gobernuaren aldetik euskalgintzako taldeekin harremanak izan dituztela, baina bereziki euskalgintzak eskatuta, eta ni pentsatzen dut alderantzizkoa ere izan behartzula, behar bada lehenengo momentutik hasita alderdiekin elkartu ziren edo alderdiek elkartu ziren bezala, behar bada euskalgintzarekin egin behartzen lehenengo bilera bat orokorragoa, eta pixkatentzun euskalgintzaren diskursoa, euskalgintzaren nahia eta beharrak ere zein ziren. Nik uste dut hori falta izan dela, hala ere, ez dakit, uste dut orain behar bada urte bat pasatu, kokatu direnean, non dauden ze bitarteko dituzten, eta hori behar bada ez dutuko dela, espero dut behintzat... Katuko diazu gaiztakeria, baina autokritika ditza jokatzen ari zara bigarren pertsonan. Bai, autokritika esan nahi dut. Baina ez autokritika, gobernuari dagokionez, eta euskalgintzari dagokionez, goza zer egin behar da, nola, gobernuarekin nola... Seguro ez direla gauzak behar bezala egin, ez dakit. Seguro akatsa badirela, baina nik euskalgintzaren kasuan eta normalean beti gutxietxiak eta baztertuak egin diren horiek autokritika egin behar eta poterian egon direnak autokritarik ez egitea ez dut bat ere zuzena ikusten. Eta orduan, iruditzen zait, hemen ere... Orain bestelako aukerak zabaldu diren honetan nola jokatzen ari garen, ez lehen. Nola jokatzen ari garen, nik uste... Zabaldu ditugu garaiz, ez, nola gabiltza. Nik uste gure aldetik, hasieratik nahi izan dugula elkartu, eta elkartu gara neurri baten euskera bidekoekin, baina gure gandik etorri da. Beraz, alde horretatik, eta beti esan izan dugu nik uste dut... Ez bakarrik gobernuarekin zen. Batez ere... Eta ero komunikatu dugu, ez dugu komunikatu, gortena nabarmendu dira, ez dira nabarmendu... Lehen esan dugu komunikazioaren uste dut aipatu dela, beti komunikazioa gure gandik sortzea zaila dugula. Nik uste dut gobernua komunikazio estrategiko egokia ez duela eraman momentu honetan, adibidez, helduen euskalduntzean gertatu den gauza txiki bat. Iritsi zen gobernu berria eta ongabekeria aurreko gobernuak helduen euskalduntzeko zegoen diru hori kendu zuen. Bai, kendu egin zuen, eta zeroan zegoen gure partida hori, eta gu enteratu ginen, esan edut, helduen euskalduntzekoak kasualitate utzez. Beraz, hor utxe egin zuen gobernuaren aldetik komunikazioak, nire ustez, lehenik guri aipatu behar ziguten, eta zuzenean egin behar zuten komunikazio hori, eta gero publiko egin behar zuen. Eta alde hortatik, behar bada guri ere bai izan da. Orduan, badugu ez dakit, behar bada etxitasuna edo etxipena edo ez gara iristen edo ez dugu bitartekorik eta igual aski ez dugu komunikatzen ez gobernuak eta ez euskalgintzako. Eta nik uste dut hor ze zailtasun aurkitu ditugun bidean eta aurkitu dituen gobernuak hori nolabait adierazi beharko genukela, nola ez dakit, lehen esan dudan bitarteko eskazio egingatik. Eta bestetik neurri batean orain egin behar dugun manifestazioa edo euskalgintzak orain antolatu den manifestazioa hilde horretati doa. Eskatzen diogu gobernuari gehiago egiteko, baina aldi berean gobernuari babesa eman nahi diogu egin dituen neurri guztiekin. Orduan alde horretatik nik uste komunikatzea dela eta neurri batean esatea da. Gobernua ari da egiten gure ustez gutxi, baina ari da gauzak egiten eta egiten duzuen neurrian gure babes osoa duzue. Nik uste dut hori esaten ari garela. Eta bestetik, herritarrei esaten ari gara. Gobernua bakarrik ez da aski. Aldaketak nahi balin baditugu benetan, eta euskaraz jaso nahi badugu zerbitzua, parte hartu behar dugu, herritar guziok, euskalgintzako talde guziak, gobernuarekin batean. Bestela oso zaila da, inolako aldaketarik izatea. Eta nik uste dut kontsentsu hor bilatu behar dela. Gobernua, euskalgintzako eta benetan aldaketa nahi duten guzien artean. Bestela, alperrikakoa da. Helburu bat ez da kontsentsua. Helburua da, euskaldunoi behar dugun zerbitzu guzia euskaraz ematea. Oskar, nola ikuste duzuzuk? Hombre, maiatzera iritsi ginela nasi gabe garbi dago. Basamortuan urte desente eta behintzat Euskaltzaren Topaguneari dagokion lan arlotan inolako baliabiderik gabe, ez edabideetan, ez da elkarten lanean eta Euskaltzaleen Topaguneak edatzeari begira eta uste dut hori kontuan hartu behar da.
autokritika noski egin behar dela. Denetan ez gara asmatzen ari inondik ere, eta kosta egin zaigu kokatzea dudarik ez. Eta, bueno, denetan ez da gaina beti adostasunez funtzionatu behar, edo funtzionatzeko aukerarik ez. Nik hori ikusten dut, baina ikusten dute, iritsi garen bezala iritsita, badugula orain beharra nolabait aitortzarena, ez nolabait aitortu behar da euskalgintza sozialak egin duen lana inolak baliabiderik gabe eta dana emanda, esan nahi dut, 3 errege maila igo dugu zapatiletan. Orduan behar dugu laguntza, behar dugu aitortza, eta laguntza hori bada aitortza soziala, aitortza politika eta aitortza ekonomikoa, ez? Eta horri gabe ere, zaila izanen dugu. Naizta gobernuan batzuk edo besteak egon, ez badago baliabiderik aurrera egin dezagun, euskalgintza sozialak hainbat gauza eginda emaitza hobeak emate diturakoz, gobernuak hainbat gauza eginaz emaitza hobeak emate dituen bezala, bai? Nekez eginen dugu aurrera, eta orduan baliabideak eskatzen ditugunean horren izenean eskatzen dugu, haizue, egin nahi dugu aurrera. Mikel, zuk nola ikusi duzu euskalgintzaren jarrera gobernuarekiko, bion arteko elkarlana? Oso irekia, lehenengo momentutik harremanak oso onak izan dira. Agian Sagrariok esan duena lehen urratsa gobernuak berak ematearena ez da gertatu, baina nik esango nuke ez dela izan itxoiten gelditu garelako, baizik eta agian premia handia zegoenez lehenago mugitu dira. Dena den nik bai gutxienez azpimarratu nahiko nukena da pizkat maila honetan hartzen ari naizen sensazioagatik badirudila ez dela ezer egin edo egin dena izan dela kokildurik dagoen gobernu baten ekimenez eta gehiago gabiltzala begira kolpeak nondik etorriko diren eta orduan nola kolpe hoiei aurre egin, ez? Eta nik uste dut esate baterako Sagrariok aipatu duen hildotik iaz alegin berezia egin zen euskaltegien deialdia berreskuratzeko, ez osotasunean, ez 2012tik sortu den egoera larriari behar den moduko erantzuna, baina alegin hori egin zen, aurten plan estrategikoa jarri behar genuen akordion agertzen delako eta gure konpromiso hori delako plan estrategikoa martxan jartzeko aleginetan ari gara, maiatzan hasi gara, gure helburua da aurten lan hori guztia burutzea eta lankidetzan zer gertatzen da bitartean bagenekien deialdi batzuk berreskuratu behar zirela ez zelako bidezkoa. Aurten edabidentzako deialdian bi deialdien bidez lortu dugu kopuru sendo samarra, ez nahikoa noski, baina begiratzen baldin badugu aurreko urtetan ematen zen dirua, momentu honetan euskarazko edabidei begira inoiz banatu den Eusko Jaurlaritzak ematen zuena bai, baina ez Eusko Jaurlaritzak 300.000 euro banatzen zuen, Nafarroko gobernuak aurten 450.000 euro banatuko ditu. Euskara hutsezko komunikabide jasoko dutena gutxiago izanen da aurreko urtean Eusko Jaurlaritzatik jaso zutena, baino hori hala da. Kenduta gaztelerazko komunikabide jasotzen dutena, bai. Baina telebisten dakun 50.000 euroko partida lortu da aurten, beste kontu bada, orain askoz edabide gehiago dago, realitatea beste bada, eta telebista gehiago daude, eta telebistak ez dut defendatzen, justo nire kontuan. Beste, nik adibide jarri nahi nuen, edo aipatu nahi nuen, niri harrigarria egiten zaidalako. Irudipena daukadula urte bete edo urte terdi galdetu izan baligute euskararen legearen inguruan zeintzen gure kezka nagusia, nago hemen gauden guziok esanen erantzunen genukeela, arazo nagusia zela, lege horren araberako eremuz euskaldunean, irakaskuntza publikoan, etzela de eredurik eskaintzen. Aurten eskaini da, baina Nafarroko gobernuak ez du kanpainarik egin horren alde, eta euskalgintzak ere, ez esan dute sortzenek egin ditu ekitaldi batzuk, eta meritu handia daukate oso bitarteko gutxirekin egin dutelako, baina euskalgintzak ez dait, Iruñeko udala aurreskolen kasuan bai eginda kanpaina bat, baina honetan inork ez du hitzerdirik esan berriz dio, sortzenen salbuespen meritu handikoarekin, baina gobernuak ez du kanpainarik egiten euskalgintzak ere ez
ez altzen zerbait egiteko modukoa, ez dakit hor komunikazioarekin eta ez aldaukagu arazo bat horrekin. Bueno, nik uste dut larria izan dela hori, benetan. Gure, nik uste dut parlamentuan onartu zenean deredua zabaltzea eremu ez euskaldunera, orduntxe berian ikati behintza proposatu zen, zerbait egin beharko da hor, baina hortxe gelditu zen. Etzen inolako aurrera pausorik eman, eta nik uste dut gure kasuan, nik diot, ez genuen oso erraxa eremu urtara iristea, ez gara gulanean ari, ika bezala, euskalgintza bezala, eta bereziki zen arloa izan eta erraxago ikusten genuen, behar bada sortzenetik etortzea, sortzenek baliabide gutxi ditu, hori aitortu du, baina nik uste dut laguntza ere etzula eskatu euskalgintzan, eta etzula behar bada azaldu zeintzen bere egoera eremu ez euskaldunean, eta nik uste dut lehenbiziko zintzoki azaldu behar dugula gutako bakoitzak, zer indar dugun toki bakoitzean, eta zer egin genezaken gure indarren arabera, eta bakoitzak zenbat aportatu dezaken edozein kanpainetan. Nik uste dut hori pixkat gelditu zela irakaskuntzan berean eginen dute zerbait. Badakit zailtasunak ere handiak izan direla zenbait eskoletan, eta hori ere aurre ikustekoa zen, eta aurre ikusia ere uste dut bagenuela neurri batean, eskoletako zuzendaritzak hor dutela indar handia, eta horiek ez zirela batere gure aldekoak, eta nola egin horri aurre. Eta gero bestetik populazioaren barnean, azken batean botoen bidez batzuk aldaketa eskatu zuten, baina aldaketa eskatu zuten alderdi horiek bereziki hor indar gehiago dutenek, horiek uste dut ez dutela kanpaina zipitzirik egin. Eta nik uste dut haiei ere bazagokiela, ez bakarrik euskalgintzari. Bereziki hoiei ere, beraiek izan ziren gainera onartu zutenak parlamentuan, eta beraiek dira han aldaketa izan entzela esan dutenak. Orduan, ez dut ulertzen zenbait herritan hor kanpainarik ez egitea horren alderdi politiko horiek ere. Euskalgintzatik ikusi da indar eskasa dugula behar bada hor, ez dugula egin beharko genukena, eta nik esanen nuke datorren urteari begira zerbait asmatu beharko genukela euskalgintzakook, eta egin beharko genukela zerbait, eta bestei ere eskatu beharko geniekela. Eta elkarlanaren bidetik, gainera, nik uste dut hor, konplizitatean aritzea bai administrazioak, baita euskalgintzako eragileek ere, beste hainbat esparrutan bezala, hemen ere izan daitekela klabea, ezta? Elkarregin, bide bat egitea, badagokigula uste dut, urratsak eraginkorrak baldin badira. Euskararen sustapena azkeneko urteetan, hamarkadetan, nik uste dut euskalgintzak eta herri gogoak sustengatu duela euskera, ezta? Administrazioaren aldetik esiak besterik ez ditugu eduki. Orain hori aldatu da eta ateak ireki egin zaizkigu. Hainbat lekutara fisikoki sartzea ere, bai? Zaila zen orain arte. Interlokuzio hori ireki eginda, bai? Eta interlokuzio hori baliatu behar da, nik uste dut, lidergo bat, bai? Erakusteko, bai? Eta aurrera eramateko. Eta uste dut hori konplizidadez egin behar dela, bai? Herri gogo bat badago, mai gainean. Horri erantzuteko administrazioak neurriak hartu behar ditu. Eta neurriak hartzen diren neurrian, nik uste dut, gizarte eragileok bultzada, babesa babesa nagusiki erakutsi, eta hor bide bat, eta kasu honetan, eta hezkuntzan eta eredua, orain arte, zailtasunak egon diren eremu horietan zabaltzeko, ezinbestekoa dela, konplizidade hori, ezta? Beste hainbat esparrutan bezala. Onaino, iritsi gara, izan ere, denboraldetik gaizki gabiltza, 10 minutu dauzkagu dagoeneko, baina badirudi badaukagula dei bat eta aintzat hartuz sortzeneko lagunak direla, paso emanen diogu. Sergio, egunon, sortzenen izenean, ez da, telefonoariaren bestaldean? Bai, hemen gau. Egunon, zer duzu esateko? Hori justo, tertulia entzuten ari nintzela, eta ipatu da gaia, sortzen alde diskriminatuan, apenas kanpainarik ez dela egin, zuk aipatu zu ere, sortzenek egin zuela zenbait ekitaldi, eta genituen gure indar txikiekin, zen guk ez da ere, gure bazkidegoa zonalde mistoan eta euskaldunean dago, deredoa
dagoen eskoletan. Horrez, guk ditun indar txiki horiek dira, interesa duten gurasoak, eta matrikula egin dutenak, eta zenbait lagunak, hola esatagatik. Eta ez, besterik gabe ditzen du, zeren, aipatu sagrario gezakitongi ulertu nion, baina aipatu du, sortzenek ezuela eskatu laguntza, eta hori ez da, hor, sortzenek parte hartzen du ere, beste, euskalgintzan, Nafarroko euskalgintzan, eta guk aipatu gunen gu prest gundela, hor, kanpaina egiteko euskalgintzarekin batera, eta, hor, azkenean, bostasunik zegoen ez ere, sortzenek egin zuen, baina gu prest gunden, eta zan genuen, guk oso indar gutxe genituela, hor, indarrek ez genituela, eta joango ginela, egun hauetan malabarazio egiten ari gula, eta, Kijoteak bezala, hor, erroten bila, baina, aprobetxatu nahi nuen deia, besterik gabe esateko, bai, ez dela egin kanpaina, baina hor matrikula egin duten guraso horiek izan direla azken finean baskontzeren legeari buelta eman diotenak, ez 2015ko txaian, alde bozkatu zuten alderdiek, baizik eta herri ereduaren alde matrikula egin duten guraso horiek, izan dira euskara zabaltzea, euskara leku berrietara heltzea lortu dutenak, eta besterik gabe hori, bai, eta atorren ustei begira, eta kanpaina gehiago inbarko dira ez dakitzer, baina, nahi nuen aprobetxatzea, aldarekatzeko pixka bat ere, zonalde horretan, guraso horiek eta familia horiek duten almen hori, duten lan egiteko, euskaren aldeko apostu fuerte hori, Sergio Iribarren, estimatua dago, mila esker deitzeagatik, eta orain bai, amaitutzat eman beharko dugu solasaldia, denboraldetik oso larri gabiltzalako laukote mila esker gure horbiltzeagatik, eta ongi segi. Berrein. 1, 2, 3, 4! Egiazko Nafarroa maite dugulako, Metropoli erreala.